Esan bezala, Miel Otxinekin gaude. Kaixo, Miel. Kaixo, Bakarne. Bakarne zara, ez da? Bai, ondo esan duzu. Bakarne naiz, eta zu nor zara. Aurkez ezazu zure burua. Ni Miel Otxin naiz. Lantzekoa. Ehundaka urte ditut, eta bide lapurra naiz. Alkandora, loredunak, galtza urdin argiak, eta gerriko gorriak gustatzen zaizkit. Ikusten dut. Eta bide lapurra zarela esan duzu? Bai, bide lapurra naiz. Baina, Miel, jantzi horiek ez aldira oso deigarriak bide lapurrarentzat. Bai, egia esateko oso deigarriak dira, baina niri gustatzen zaizkit. Ondo da, ondo da. Gustuen gainean ez dago ezer idatzita eta... Ea, kontatu, kontatu. Kontatu, zer? Ba, ez da git. Nola lapurtzen duzu? Ah, ja. Begira. Kenarik, jauntxo baten zalgurdia ikusten duenean, txistua jotzen du. Orduan, gu bidera ateratzen gara zalgurdia gelditzera. Gero, bi tiro botatzen ditugu, pum, pum, bidaiariak ikaratzeko. Ondoren, atera zalgurditik, poliki, poliki, agintzen dut. Eta jendea zalgurditik ateratzen da. Jendea kanpoan dagoenean, zalditik jaisten naiz. Ah, baina zaldi gainean ibiltzen zara? Jakina, nire zaldiak txurko izena du, baina hori inork ez daki. Ino, eskerrik asko esklusibagatik. Segi, segi. Ba, zalditik jaisten naiz eta bidaiarien ondoan jartzen naiz. Kapela eransten dut eta bidaiarien aurrean jartzen dut. Bidaiariek, bitxiak, dirua eta baloredun dena kapela barruan sartzen dute. Normala da, beraz, jendea haserre egotea? Bai, normala da, baina berdin zait. Berdin zaizula? Bai, azken finean urtero erretzen naute, baina urtero berpizten naiz. Berpiztu? Aia, ulertzen dut. Beno, Miel, denbora agortu egin zaigu, bukatu egin behar dugu. Badakizu, telebistan denbora urrea da. Urrea? Nun dago urrea? Ez, ez, Miel, ez da zuk uste duzuna. Sartu, sartu, errotulua. Orduan, gu bidera ateratzen gara, zalgurdia gelditzera. Gero, bi tiro botatzen ditugu, pum, pum, bidaiariak ikaratzeko. Ondoren, atera zalgurditik, poliki, poliki, agintzen dut. Ah, ja. Begira, kenarik jauntxo baten zalgurdia ikusten duenean, txistua jotzen du. Jendea kanpoan dagoenean, zalditik jaisten naiz.